Naz Luis Gorroño Bilbao, eta 1953 jaio nintzen etxe honetan. Eta hemen bizi naz. Eta bat urte ingo dituaz, San Sebastian egunien, hori zen. Eta zuzeu? Bueno, ni Amaia, bere arrebien naz, ni hemen jaiotakue, 1956-en, 77 urte dekaz, eta, hori, beste bari, laune barre bai izen gara, berau da zarrena, bai, eta ninaz hirugarrena. Esango zuen gurasoek nortzuk izan ziren? Bai, Juan Cruz Gorroño Uribeanekoa, zan haitxe. Eta abe amitxe jaizue, baserri honetan jaizue. Izan 84 urteaz. Eta gure ama zan erandizokue, erandizok jaizue. Eta ona etorri zen eskondu zanien, bizitzen, da hemen hozien. Gure egiteaz, eta etxeko jentie eta kanpoko jentie, bai, orduan, baserri zen lan asko itezan, eta baina gehien be etxeko jentia. Amaia, esango zu, amaren izenak eta aititena amamena? Bueno, ama zan Pantxike Bilbao. Da zan Erandioztarra. Eta danak esaten da, bezelan eskondu zan zure aite Erandizoko bataz. Ze normala zan, Mailabikue, Zaldibarkue, inguruko bataz eskontzi orduen, ez? Da, bueno, oso, eskondu ziren, ze aite joeten zan bere amagaz landarak saltzen, eta, bueno, joan zan bere basarrire bebai, ara Erandizora, Erandio goikoara, eta antxe Gustauakon, eta antxe izen zan lehenengo zera. Gelditu ziren San Rokera juteko hartxandara, bastaki jai San Roke egun izen bazan, eta amako hori beti konteta eban, bai. Bueno, eta aitite amamak... Eta aitite amamak, aitite Luis, hemen jaizotako, aitite zan Luis Gorroño Garitonandia, ez? Bai. Da amama zan Ramona Uribeganekoa, zelan zan? Amaman beste bizin? Uribeganekoa Garitonandia. Garitonandia, hori. Lenguzu ezien, bai. Eta mama izorretako, ez da? Amama zan Trasolan Orominokue, izorretakue, bai. Da eskondu ziren anaizak aiztakin. Aititen anaizak bat joen zanara eta amama etorri zan handikona.